Azeriaren 3 egiak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin azeri bat, azeri tripazorri bat. Izugarrizko gosearekin esnatu zen, eta bere xulotik irtentzen janari apur baten bila joateko. Baina janariaren bila joateko errekaren beste aldera gurutzatu behar zuen, eta ez zeukan inongo gogorik bere hankak bustitzeko. Eta hala, txalupari bati tratua egin zion. Esan zion errekaren beste aldera gurutzatzen laguntzen baldin bat zion, 3 egia. Esango zizkiola, hola, letra larriz, 3 egia. Eta alaxe txalupariak onartu zuen, eta salto txiki bat eman, eta Axeria txalupara igo zen. Igo bezain pronto Axeriak lehengo egia esan zion txalupariari. Entzun ondo txalupari, ilargia argia da, baina ez eguna baino argiago. Esan zuen txalupariak, eta antxe jarraitu zuen, arraun eta arraun. Eta errekaren erdira iritsi zenean gutxi gora bera, Axeriak 2 egia esan zion. Entzun ondo txalupari, inoren ama ona da, baina norberaren ama bezalakorik ez da. Eta alaxe, arraun eta arraun. Eta alaxe iritsi ziren ibaiaren errekaren beste aldera. Eta ara iritsi orduko, Axeriak salto txiki bat eman, buelta erdia eman eta esan zion, txalupari, txalupari, entzun ongi, zure poltsikoak zulo ugari, eta ni moduko beste batzuk elkartzen badira, jai duzu.